Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean aberekinen atale izanen dugu eta gurekin Alaitz Ortuondo albaiterua izanen da. Ondotik Erronkari jatorri izendapenaren inguruan solasteko Lorenzo Sarratea izanen da gurean, eta azkenik saioari amaiera emateko hazien da saltzaile batekin onen gara, Oian Argüellesekin, eta berak kontatuko digu nola dagoen sektorea. Esan bezala, Alaitz Ortuondorekin gaude, bera albaiteroa dugu, berekin inseminazio zentroko akoplamentu teknikaria ere, eta bueno, Alaitz, eskartzeko almizu gauza, Bizkaitikan baztanera hurbiltzea, eta bueno, askotan ote gara ere Xabier Rabasolorekin, berekineko Nafarroko hazi saltzailea, bera ere albaiteroa dugu, eta orain jagu da bete-betean sartua gara, badakigu berekin zuen sedea edo Bizkaian dagoela, gu hemen Nafarroan gaude, baina esaten aldu ez, eguraldi aldetik handa, badakigu haziendak eguraldia ere zerresana badula beraiengan, gustora esaten aldugu baudela bai hazienda eta bai abeltzainak ere ez. Bai, udaberria hasieran beldurra zeuen ez, lehorteak eta etorriko ziela, eta bueno, zorionez hemen behintzat, ez dago hain gaizki eguraldea portatzen ari da. Hori da. Bai. Aberekin inseminazio zentroa, Derion kokatzen dena, Bizkaian kokatuta ere mundu osora zabaltzen zarete, eta beti ere zuen helburua hori da, ez, abeltzainei eguneroko bizia hobeagoa izan dezaten, errezago izan dezaten, genetikoki beraien haziendan hobekuntzak izan dezaten, eta horretarako zuen lan asko egiten duzue zezenekin, ez? Zezen onak ateratzen, genetikoki berrikuntzak izatea, eta ongi izate hori bai hazienda eta bai abeltzainentzat bermatzea. Leheno Salvador Gorostolarekin oten ginen horren dela urte asko, eta bueno, berak ere komentatzen zigunez, zezenen emaitzak eta nola joaten ziren. Orain jarraitzen duzu alare zuek, urtean bitan, esaten aldugu, zezenen emaitz batzuk ateratzen, edo guia bat, katalogo bat, eta ezagitu horrein dela berriki uztai aldera ere atera izan duzu ez? Zer esaten aldu horren inguruan? Bai, hori da. Urtean bitan, CONAFEK estatu mailako frisoi elkarteak egiten dauena da, egiten dute probak atara, eta egiten dauena da informazio gehitu. Zezenen informazio gehiago gehitu, batez ere alaben informazioa. Orduan garrantzitsua izaten da, zezen probatuetan, alabak dituzten zezenetan, informazioa gero eta fidagarriagoa dalako, eta horrek ematen digu erabiltzaileak ganaduzalei segurtasun bat, ez? Benetan genetika horrek esaten dauena, benetan beteko dala. Eta orduan urtean bitan daukagu proba horiek, eta aipatzeko oraingoan adibidez, genituen bazien probatuak, hau da, alabak zituzten, bai Kodak, bai Santi eta beste hainbat, baina beti ataratzen dituzte zerrendak, zezenen zerrendak, ez? ICOS indize orokor batean antolatuta, eta adibidez probatuetan, hau da, alabak dituzten zezenetan, lehen postuan aberekineko zezen badago, Santi. Eta genomikoetan, alabarik oraindik, alaben informazioa ez dekien zezen horietan ere, lehenengo postuan aberekineko badago, Glax. Azken finean, zerrendetan egotea, goian egotea, eta aberekineko zezenakan egotea garrantzitsua da guretzako. Naiz eta gero berez, ganaduzale bakoitzak bere aukerak eta egingo dauen zezenetan. Eta igual agian berarentzako ez da honena lehen postuan dagoena, beste ezaugarri hobeago batzuk dituelako berarentzako, 5., 10. postuan dagoen zezen bat. Baina zerrendetan goian egotea oso ondo dago eta seinale ona da guretzako noski. Seinale lan ongi egiten duzuela, hor daude alaben emaitzak, baina beste alde batetik ere hor daude azterketa genomikoak ere, ez? Pixko bat, beste paraleloki, beste azterketa mota bat, edo emaitz batzuk direnak, ez? Bai. Azken finean, gurek dekogun altzorra, frisoi arrazan batez ere, datuak dira. Mundu mailan arraza eta espeziak datu gehien dituena frisoia izango da.
Eta hori da onura danontzako, azkenean datua baldin badaukagu, informazioa daukagu. Eta informazioa badaukagu, erabiltzerakoan segurtasun badaukagu, jakitzeko. Eta CONAFek eta elkarteak egiten dutena hori da, datu bilketa hori, bai, kalifikazioan, kontrolean, eta orain, genomika egiten diren hainbat eta hainbat ganaduzalekin ere, informazio genomiko hori gehitu egiten da. Eta benetan altxor bat da hori dana eukitzea eskuragarri erabili ahal izateko. Bai, azkenean genetikoki hobekuntzak egiten dire, eta zuek ere zuen eskaintzan, zezenen edo azien eskaintzan ere, abaniko zabal bat baduzue. Baina orokorki bai garbi dago, abeltzainek eta bai azindak bilatzen dutela ezaugarri konkretu batzuk, ez? Eta ezaugarri konkretuak zuk aipatuzu askotan ere dela ongizatea, ez? Horiek garrantzitsuena, ez? Behar bada, ez? Bai, garrantzitsua da ganaduzalentzako, bai, animalien ongizatea, zuzenki erlazionatuta dagoelako bere ongizatean. Eta bere ongizatean azkenean zer da behar dagoen animali errentagarri bat, efiziente bat. Eta gu aberekin moduan azken finean genetika ekoizten dugu, eta gure helburua da etorkizunari begira, animali efizienteenak, errentagarrienak bilatzea ganaduzaleentzako. Eta horretan, sartzen gara etorkizunari begira hainbat proiektutan, ez? Nik uste aipatu izan dugula hemen, Metalgen proiektua, dela metanoaren inguruan egiten ari den proiektu bat, ja oso garatua dagoen proiektua da. Eta zertan datza? Azkenean, jakin badakigu, animali hausnarkariak metanoa isurtzen dutela. Eta mundu mailan badakigu orain klima aldaketarekin eta gai hau oso gori-gorian dagoela, eta oso garrantzitsua dela saiatzea metano isurketak murriztea. Gure animaliek hausnarketan berez botatzen duten gaza da, baina ikerlariek ikertu dute aldea dagoela animali batetik bestera. Eta alde hori genetikoki ere eragina duela. Orduan, guk aukeratu genezake genetikoki metano gutxiago isurtzen duen animalia. Eta orduan hori oso interesgarria da, eta gainera, hori da ikerlarien lana, lan garrantzitsua dute ikerlariek, eta gero ganaduzaleek emandako datu kin ere lan iten dutelako, noski. Eta esaten dutena da, gainera, metano isurketa hori dago erlazionatuta lizeritaka eta prozesuan efizientziarekin. Honek esan nahi dau, metanoa da digestinoan sabor moduko bat. Orduan, gero eta metano gehiago isuri, esan nahi dau, lizeriketa ez dela hain efizientea izaten ari. Orduan, horrekin zer ondorio estatu genezake. Gero eta metanogo gitxiago isurtzen duen animali bat efizienteagoa da. Ze jaten dauena bihurtzen du esnean, kasu honetan, energia hori zuzenean bideratuko du ekoizpenean, eta ez da galduko. Orduan, azken finean ganaduntzarentzako zer da garrantzitsua? Ingurua giroaren ongizatea baita ere bere boltsikora ere onura bat izango dela. Orduan, laster izango ditugu, katalogotan eta zezenak egongo dira markauta, metanoaren isurketan goraberak egongo dira. Eta zer bihurtuko da? Bihurtuko da beste indize bat bezala. Nik ganaduzale batek aukeratzen dituenean, bai robotarako edo proteinak edo hankak edo errapeak, beste gehigarri bat izango du, eta izango da, hau, metano isurketaren inguruan aukeratu ahal izango dau, zezen bat efizienteagoa dana beste bat baino. Eta hori oso interesgarria da. Bai, eta ez da beste indizeren bat edo badugu edo aipatzekola. Bai, badaukagu baita ere, aspaldian existitzen den, ezagutzen den gene bada. Baina gaur egun, gero eta interesgarriagoa bihurtzen ari da oso zezen konformazio eta ekoizpen honeko zezenak badutelako, eta da gen pole deitzen dela, edo adargabeko genea. Honek esan nahi dau, animalia jaiotzen direla adarrik gabe. Eta esan hori, ze onura dakar ganaduzaleentzako. Ganaduzaleak orokorrean, esne behietan, txikitatik, adarrak ez hasteko erregiten zaio orduan. Alde batetik, ganaduzaleak lan hori kentzen dau, eta animaliaren ongitasaterako ezinbestekoa da. Alde handia dago, beraintzako berez jaiotzen bada adarrik gabe, ez zaio zebez egin behar. Eta gaur egun baditugu zezen asko, eta segurazki ganaduzaleak erabili dituztenak, ia jakin gabe ere gene hori zeukatela. Eta orain dakogu Samsung badibidez, sexatuan ere badugula, erabili izan dute Terraplin eta beste batzuk,
eta gene hori daramatena. Eta oso interesgarria da baita ere, gene hau dalako gainartzailea edo gaztelaniaz esaten da dominantea. Orduan, nahiko erreza da ikuilu batean, gene hau duten zezenak erabiliz, lortzea benetan ikuiluan adargabeko animaliak lortzen joatea generazio gutxitan. Beste gene batzuk igual, rezesiboak deitzen ditugunak, gehiago kostatzen da transmititzea, adibidez kolore gorria. Baina hau, adargabeko genea erraz transmititzen den gene bada. Ezinbesteko orduan ongizatea, bai animaliena eta baita ere abeltzainarena, eta nola ez, inguru giroaren ongizatea edo kutsadurak murriztea. Eta pixko bat poliki bukatzeko alaitz akoplamentuak, ez? Zuek azkenean akoplamentuetan adituak zarete, ez? Berekinekoak, ezagia urteko adreia batez horretan, eta abeltzainaren errentagarritasunareko ezinbesteko sistema edo teknika, ez? Nik uste dut gaur egun akoplamenturik gabe ez dela ikusten genetikaren erabilera on bat egitea ikuilu batean. Guk aberekinek sortu genuen programa, lehen bidean 20 urte sortu genuela programa, ni daramat 17 urte akoplamenduak egiten, erraz esaten da. Eta oso garrantzitsua da, gauzak aldatzen joan dira, ze ganaduzaleak aldatzen joan dira, beren beharrak aldatzen joan dira, orduan programare moldatuz joan da. Baina azken finean da, erabiltzen duten genetikari ahalik eta errentagarritasun gehien ataratzea, ez? Ahalik eta hurrengo generazioa daukatena baino hobea izatea, eta bakoitzak bere ikuilua sortzea. Beti izaten dugu, ez da berdina batentzako, beste ganaduzale batek aukeratuko dituen zezenak, ez dira berdinan beste batek aukeratuko dituenak, bere ikuilua desberdina dalako. Baina azken finean, bakoitza jakin behar da noruntz joan nahi duen, eta hori lortu. Eta akoplamenduekin hori lortzen da. Garbi dago azkenean ez, aberekin egiten du lana ezinbestekoa da sektorentzat, bat ere abeltzainentzat, abeltzainak hor baldin badaude, azkenean konsumitzaileak ere hor gaude, eta guk kalitatezko produktuak jango ditugu. Oso ongi alaitz, jarrai dezazutela ez, orain arte bezala lanean sektorean, genetikoki hobekuntzak egiten, eta azkenean guztiontzat lan egiten. Eskerrik asko eta ongi izan. Zuei, egoteatik bai hemen. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oraingo honetan Lorenzo Sarratearekin gaude, bera Erronkari jatorri izendapeneko lehendakaria dugu, eta Lorenzo poliki uda baduie aurrera, eta pixka bat ezakit denboraldia, ardi esnearen denboraldia pixka bat nola duie, ze balorazio egiten alda orain artekoa? Aurtengoa, gande urtean arras kaskarra izan zen, lehortia eta prezioa kostuak ez, eta aurten denboraldia idako laguntzen, baina kostuak goni arras alto ditugu eta nahiko urte kaskarra bai. Azkenean alde batetik hor zaudete hartzaileak ez, esnea saltzen duzuenak industriari edo jatorri izendapenari, eta beste alde batetik dago jatorri izendapen bera, Erronkari jatorri izendapen bera. Hartzaiaren aldetikan, bazuk esan duzuna ez, kosteak goiti doazi, beste alde batetik ez prezioa, zuek Erronkari jatorri izendapenean finkatzen da prezioa, pixka bat esaten aldugu urte osorako edo denboraldi osorako, ez? Behixi behar die, bi gaude, gu hartzainak iten dugu prezioa industriekin, ez? Prezio bat. Denominazioak ez du hortan ja euskusteko. Gu gara kontrola eta zertifikazioa egiteko eta gero promozioa. Orden denominazioak ez du prezioan ez da sartzen. Pixkote alde batetik aipatu ez pixko bat hartzaiaren ikuspegia, hartzaiaren ikuspegian aipatuzu kosteak garestitzen direla ere, eta beste alde batetik industriarekin finkaturiko urte osorako prezioa ez dakit nahiko duina zen, ongi xamartzegoen. Firmetu inoela kontratuak gorakara importantea izan zen prezioena, baina ez aski kostuak kubritzeko ez. Matentzuen urtea asmentan prezioie kostioiek apaldiko zirela, epe laburrean, baina ikusten da urtea badaiela intzinet,
esne gehiena saldu, eta kosti horiek, bai, egia da, maten du pitxe bajatzu dela, baina, bueno, lehenagoko niveletara inondik inora ez da hurbiltzen. Bai. Eta ekoizpen aldetikan, hartzaien ekoizpena, ardiesnearen ekoizpena ongi joan da, edo... Ekoizpena, ez du gertzen ongi galdela, ez? Produzionea, datua ditugu lehenbiziko trimestrekoak eta pitxet hori, ja izen apaltzen produzioa. Gande urtean, kostuak eta denbora egure aldiek eta ez dakun lagundu, baina produzionea izan zen berdintxue. Baina aurten ja gande urteko ondorioa nabaritzen ari da, ez? Azkenean, ez duena nahi zen, ez dugunen nahi zen hainbertze gastatu, ekoizten dugu esne gutiago, eta nahi duena ekoiztu gande urtean haine, kostoa doblatu zaizkio, orduen, hor da, bai. Bai, ikuilu bakoitza, usteategi bakoitza enpresa txiki bada, eta hor egiten dire kalkulak, eta bakoitza jokatzen du, garbi da, ez? Azkenen ez du konpensatzen, eta beda apalago ekoiztu, eta ez? Ez du garan duzune, bakoitza egiten du alduena, eta bakoitza badu bere metodologia, batzuk azertatiko dute, bertetu igualez, baina, bueno. Orduan hor alde batetik dugu hartzaiaren ikuspegia, eta beste alde batetik orain bai pasatuaz Erronkari jatorri izendapenera, non zeu zaitugu Lorenzo lehendakaria, Erronkari jatorri izendapenentza zein da balorazioa, zein da ikuspegia momentukoa. Zer egina du guzti honek azkenean, ekoizpen baju horrek jatorri izendapenean ere? Pues, azkenean errantzuten bazala, gu egiten du kontrola eta zertifikazioa, horietu gasto fijo batzuk, eta gero geltzen den diruekin iten dugu promozioa. Orduen gure diru sarrera dire, saltzen dugun esne litro bakotxetik gaten da portzentaje txiki bet, eta gasne hilek bertze portzentaje bat. Eta, bajatzen bada produzionea, diru ere bajatzen da. Gero bai, baditugule subentzioak, eta baino beti lotute ze produzionea dugun, ez? Produzionea bajatzen bada, subentzionak horren arabera apaltzen die. Eta horten nahi zaikune pasten da, promozionea minimo iten halko dugu, eta horrek erten du, azkenean jendean aurrean, telebistan eta edozein tokitan guti hau kuskoroela eta pixet ahultzen da ez imagen hori. Bai, salmenta aldetikan ekoizpena, ardiesnen ekoizpena bajatu baldin bada, gasna ere ekoizpena bajatuko da ez, proportzioan ere, suposatzen dut, eta salduko da ongi, ez? Behintzat egin den hori edo ez? Bai, azkeneko urteoketan gasna da produktu eta saltzen dena arrasongi, bai. Bai industriak eta bai bertako hartzainek egiten dutena laboratute saltzen da arrasongi. Gero erran behar da ere, guk hartzaina bazala saltzen diogu enpresa bati esnea. Baina gero enpresa horrek iten aldu esne horrekin, iten aldu Orronkal, iten aldu Idiazabal, iten aldu bertzen marka bat, ez? Orduen, horre iten da gora berak, ez? Gu zertifikatzen dugu lehi, ikusten dugu igual gasna gutio, baina igual izten alda, porque igual esne parte bat ere ganda bertze marka batera. Bai. Baina, etorkizunari begira orduan, pixo bat, momentu kritiko batean gaudez, pixo bat, ardiesnea nahi dugu, baina ardiesnea ekoiztea ez da erreza, ez da erreza, ordaintzen den prezio horrekin, etekinak ateratzeko, ez? Pixko bat guantxo gaude etorkizunari begira, momentu kritiko batean, ez? Bai, uste ginuen, dela 3-4 urte, gauzak okertziela, baina demostratu okertzen altziela gehiago, eta momentu enten bai kritikoa, porque ganden urteko eta urtengo konsekuentziako ez dakit dugu urte atetik bertzera ez dire konpontzen, ez? Orden ez dakit. Pixeta sentatzen geren, kostuak lehen gaienak eta bajatzen dien pitxet, eta mantentzen dugun prezioa esnean gogatzen dugun, eta bidean zenbat hartzain geltzen geren, ez? Bai. Denominazio hori beti garrantzia ematen diogu, ez? Denominazioa lurrari lotua dago, jatorri izendapen bat dugu, eta hortan ere, industriak askotan jokatzen aldu berak nahi duen bezala, denominaziotik kanpo esnea hori erabili eta beste gasna batzuk egiteko, ez? Hori ez da zuentzat aproposena edo egokiena guztiontzat, ez? Ez, ematen du hori, ez, hartzen aldetik, nonta kompetentzi gehiago badagoen, marka gehiago, kompetentzi gehiago eta prezio hobe, baina ez da
realideen ez da hori pasten, ez? Bai. Gero, enpresago industriak ere, bueno, azkenean badu hor, berak ere hartu dezizio batzuk, eta hauni dezizione tortzen di igual urrundik, ez? Eta bueno, pues, haunitzaldiz ez da gure gustokoak, baina hor dire. Bai. Zenbait industrietan, sartzen dire boterean edo gaintean edo erosten dituzte industria ezberdinak goikitik. Indar gehiago dutenak eta haiek sentimentalismo gutxi eta sakela bitzen dute bakarrik, ez? Bai. Ni beti errandu, apostu egin behar dugu hemengo, ez? Hemengo jendea, hemengo inbertitzen duena, hemengo enpresa, ez? Porque dependitzen badu kanpoko kapitaletak eta, pues, azkenean, bai. Guretan, guri persona bazala ez dire behide goin guri. Bai. Orduan, ardiesnea ekoizten duzuena goeran ekokritikoan, baina hor zaudete edo bada jendea diversifikatzen duena, ez? Askotan esaten duzu, ardiesnea bakarrik ez dut, badut beste azienda batzuk, eta kasu honetan beste azienda, beste azpi sektorearekin hobekio modulatzen ez, baina garbi dagoena da kostuak oso garesti daudela eta zein batean edo bestean gauzak antzeko parezido direla, ez? Bai, azkenean pentsu eta forrajean gauza ukitzen dela, azkenean denei konsekuentzia berdintxuet dugu, ez? Pues gantzeen pentsuek 460 euro inguruko tonelada. Eta ni pentsatzen dut, 300 eurotik goiti den pentsue, sektoria ez da ongi oten, inondik inora. Eta hortara, 300 eurotara bajatzeko honi falta da kristonpile, bajatu depite, baina falta da kristonpile eta aber nola, bai. Bai, behar bada askotan kaleko jendea, eduritako jendea ez da konstiente, ez? Eguneroko zurrunbilo hortan bizi da eta ez da konstiente, bazkenean ze garrantzia duen lehen sektoreak guztiontzat eta zein egoeretan zaudeten, ez? Hori ez dute baloratzen behar bada, ez? Baloratu ez, porque jende gehienak ez daki sektorea berri, ez? Orduen jakiten bazuten eta konsekuentzia, azkenean bada soberania alimentaria deitzen dena, ez? Eta hori gauza ederrena, ez? Bertan ekoiztea, bertan jan behar dena, ez? Hori galtzen badugu, badakigu zer espero dugun, ez? Kanpotik karri behar balin dugu dena, dependentzia horrek sortzen alduen, ez? Arazoa. Bai. Kaleko edurietako jendea esan duten bezala, politikariak eta goikin agintzen dutenak, ez? Horiek behar bada botere gehiago dute eta askotan giltza izaten aldute modu batera edo bestera, ez? Bai, ganden egunean izan zen protesta bat hor Zubietan, ez? Eitein fabrika eta haragi sintetiko deitzen dena, ez? Eta ikusten da hor, goberno basko, nola erten duen hori eta lehen sektoria behar dela indartu eta potentzia dut, sartu du kriston dirupile hor, haragi artifizial hortan, ez? Eta kaleko jendea errainote, haragi merkeago, animaliak ez duztela hil behar, eta azkenean gu berriz atzera, ez? Eta hiriko jendea kusten du hori, eta erten du, balime du merkeago, animaliak zertako, ez? Bueno, Lorenzo, ikusiko dugu gauzak nola doazen, aurrerago ere denboraldia bukatzen delikan edo gutxienez datuak eskuartean dituzuenean solastuko gara berriz ere. Eta, zuek eutxi zuen lanari, garrantzitsua da guztiontzat eta gauzak hobetzen joaten diren. Eskerrik asko. Bai, aber denen artean lortzen duguna aguantatzea hau eta mejoratzen den, eta mil eskertzei. Oraingo honetan, azienda saltzaile batekin gaude, oian Argüellesekin, Amaiurtarra, eta oian, zuia azienda salerosketan, urte batzu behituzu esperientzi, ez, lauzpautzu urte, eta ezagit pixko bat gaztea zara, baina sektorean sartua zaude, eta badakigu sektorea behar badaz dagoela momenturik oberenean, eta ezagit ze balorazio egiten duzu pixko bat, nola doan urtea edo nola dagoen momentuan sektorea. Pues ez dakit, hori momentuen jende gazte guti badela idena segitzen nekazari munduen, eta ez dakit akituko den, ez den akituko, ze pastuko den mundu honekin. Bai, zu bat ipat
erosi eta saldu aritzen zara aziendakin, ez? Bai, erosi eta saltzea aritzen gara. Batipate saltzeko hori ez dakit izaten den hiltegira begira edo beste lehen sektoreko abeltzen batzuri saltzeko? Bai, denetak batzuk atentugu hiltegira zuzenean, eta bertze batzuk zebaderotara eta gizentzeko lekutara. Bai. Eta gero zaldiekin aitzen gara normalen etxeko beleetan dagoentzen dugu, hemen, baztan aldean belaietan, eta gero San Fermin inguruen Valentzia aldere gortzen dugu. Bai, hori behorrak ordun, hori da, zoi joten zarete poliki baserri edo etxe desberdinetan erosten. Bai, eta gero ja viajatiten dugu lehik igortzen dugu behiti. Bai, ja Valentzianoak bezeroak dituzuela, ezaguna duzu baten bat. Bai, betiko lekutara, betiko jendeak inibiltzen gara, eta ja maso egin konpontzen gara ongi eta hola segitzen dugu. Bai, ezagit beraiek etortzen diren ikustera edo ikusi gabe ere ja badakite ze tamainakoa ze pixukoa behar duten eta bilaltzen dituzue. Bai, denete batzuten tortzen dira horiek ikustera hemen, eta bertzen igortzen dugu eta gero ja bakite ze genero den eta konpontzen gara. Bai, prezio aldetik, ezagite urteroko prezioa behorren kasuan, Valentzia bilaltzen den azienda urten, San Fermin inguru hortan nola izan du ere prezioak, urteroko moduan? Bai, maso menos alde urteko prezioa pixek almatu da gauze behorkiena, edo urtean goitizko gantzen, pero bueno, ongi dago behorren sektorea, eta urten kontentorre dire ere. Bai, harremanak, zuek ikuioekin, baserrekin harremantzen zarete, abeltzainekin, zuek pasatzen zarete tarteka galdezka behar zehar duten, edo beraie badakite ja zozer saltzeko dutelikan, zuri deitzen dizute konkretuki? Bai, denetai, hasten gara gu etxe ikustea zer duten, eta jendeak ere deitzen du, denetai bada. Bai, adibidez, joera, badakigu lehen gaiak, pentsuak eta garesti daudela. Bai. Azken urte hauetan ikusi duzu aldaketa bat pixka bat, jendea saiatzen da gaztego kentzen hazien da edo? Bai, etxetan da sori bai, jende egoa lehenok izentzen zuten baztanen etxetan, eta gero hemen salduko arrentzero eta gola, eta hori jendea unitziak entzen du pastero direlaik, pensu garesti dagoela eta nahiago dute txiki deleken du, eta herriberaldian gizentzia. Bai, zuek orduan herriberan badire beste abeltzen batzu dedikatzen direnak gizentzia edo zebadore? Bai, zebadero batzuk. Eta zuek ja pixko bat joaten zarete hartzen da lote txiko bat duzuelikan eramano? Bai, hori da, egiten dugu hemengo lote bat, kompletatzen dugu eta baten dugu kamionak egin behiti. Bai, gizentzeko orduan arraza bereziren bat bilatzen dute edo gaur honen edozein mestizu ere gustura hartzen dute? Bai, forma baldin batu eta honak edozein arrazako hartzen dute. Bai. Eta bueno, etorkizunari begira, ez dakitzu momentuan noraino mugitzen zara pixo bat, zeintzu dire zure bezeroak, ze zonaldean ibiltzen zara? Hemen ibiltzen gara baztan aldean, Malaherreka eta hola, gero iparraldean ere bai, eta gero Bilosa soina ibiltzen gara Herribera eta Otxagabi aldean ta, inueti biti. Bai, han hartzen duzu azienda, Bilotxak eta... Bai, Bilotxa eta Ardiek, eta gero ja hiltegitara eramateko. Bai, eta bueno, azienda kopurua esaten aldugu, nahiz eta igual abeltzainak gutxitu, jarraitzen da azienda izaten etxe inguruan. Ze Herribera aldean? Bai, ez orokorki bazter guztietan. Segun, gelditzen dira gara handixoakoak, eta txiki gai dire mantxo-antxo ne ustez desagertzen. Bai. Adineko jendea da eta mantxo-antxo gai dire galtzen. Bai, feriak, garrantzia handia izaten dute feriak, nahiz eta zenbait feri indarra galdu. Aurten San Fermineteko feria ezagitan ibili zinen. Bai, ibili ginen bai. Gustora... Aurten galdu urte baino gehiago azienda gehiago bazen, pero ja uniz da monturako behorrak taula, eta antxibili ginen, buelta eman ginen, pero ez guti bazen. Bai, zozterra eman zenuen edo ikustera bat? Ez ikustera, gaurko saldo gintzen hemen Valentzian bai, eta ikustera ginen. Bai, sumatu zen hori zuk diozuna, ez, monturako zaldi asko, ez? Halare polita geratzen da, ez ikusten da jende... Bai, ikusteko polite da, pero bueno, saltzeko orduen eta ez da biztasun horrela izaten. Bai, kanpoko feiritara ezagit nozbait ere joan izan duzaren Reynosalde hortara edo... Baita artekat horrela begaldera gaten gara aratzen merkature. Hamai biltzen dela momentuen feria potentitzen da astero. Eta gero hemen iparraldeko ferietan. Bai, Kantabrialde hortan ez dakit, zuek jaioten zaretean erostera edo eramatera ere hazin da? Ez, eramatera, eramatera bai. Eta normalean eramaten hori saltzen da isa? Aiza saldu edo saldu iten da, aiza ere, pero han normalean atxe ferien saltzen da bai. Bai, eta prezioak han esaten da beti merkatuak agintzen duela prezioa, ez dakit norka agintzen duen. Bai, prezioa da merkatuen eta horren kontra ez jazin. Bai, eta erostunak hangoak zeintzuk izaten dirola? Ba, han bada alde guztiako erostunak, kanpokoa dire, kanpokoak ez, Nafarrokoak, Ja. Han, denetek, Leon aldetik, denetek. Bai, eta iparraldeko feriak
alderatuz gero hemengoekin edo ze desberdintasun dute, jarraitzen duten indar gehiagorekin edo? Pues igualan indar gehiagokin izaten den, nire gero eta gutio izaten da. Pero bueno, alari, nire ustez, hemengo feria baino indar gehiago dutela iparraldekoak. Bai. Jende gehiago muitzen dela. Bai, eta nire, bueno, gauza hango ferietan salerosketa izaten da ere, edo izaten dire ferik puntual batzukola potenteago direnak? Bai, saltzeko eta gero haunitzea gero eta gehiago ikusteko bezala. Bai. Exibizion gize feriak. Bai. Jendeak, zuk ikusten duzu, baserrietan diversifikatzen dula azienda mota desberdina izaten dula gero saltzeko, erosteko, batzutan prezio baten hobia da, bestetan bajuagoa konpensatzeko. Ikusten da, lehengo itxura behar bada, lehen garai batean tendentzia zen azienda konkretu batera, Baragizko behiak edo dena delakoa lotu horretari, edo orain jasia dire pixko bat zabaltzen gehiago... Pues denete, hori ikusten da balmuiz denete, eta gero eta gehiago ikusten da behorkia ere etxetan. Bai. Bai. Behorkiak lur sailak hor daude beti ere ez, eta nolabait ere garbitu behar dire ez. Garbitzeko eta lan gutio du behia baino, bai. Eta horrengatik. Bai. Behorkietan arraza konkretua izaten du jendeak, hor ere mestizoak izaten dire. Bai, denetei bada, pues, jendea burgeta batu, mestizoak ere bai, denetek ikusten da. Bai. Mestizo honet ikusten da batzena. Bai. Jende askoki biltzen du gero azienda komunaletara, belagaitara, mendira bilaltzen ditu ere edo... Bai, eta urten, kasu hoketan gehiago izaten da, pakena asunto aldatu da urten, eta jendea gero eta gehiago ide mendire botatzen. Bai. Jendeari salbatzen dio pixko bat edo mantentzen dio diru laguntzak, ez? Azkenean... Bai, bene ustez diru laguntzak entzen mote dena ere joituko dela. Bai, bazkak eta zuek azkenean azienda belagaietan dituzuenak edo abeltzainak ezinbestekoa da gauza den bezala etxeko bazka ahalik eta gehien izatea eta ahalik eta hobena, ez? Pixko bat bideragarri izateko pixkoa sektorea, ez? Bai, porque dena erosiz gero etxagarestiago atertzen da. Bai. Eta jendean izaten du hemengo bazkain eta hemengo etxekoki. Bai. Zure kasuan behorrak da izaten dizutelikan gero saltzeko, normalean belagaietara botatzen dituzu edo izaten duzu ere bazka egiten duzu zer? Ez, gu erosten dugu egiten dugu erosi eta gero belaietako bazka bai. Bai, erosteko orduan sumatzen da, sakela, garesti dagoela edo... Bai, galde urten zuri garesti zagon eta urten erranduten bezala ere garesti egoin dela, hasi que... Bai, eta bueno, hemendik goitia uda bukatzerako, zuek sumatzen duzue urte osoan zeharola sasoi desberdinetan, sasoikoa edo izaten direola neko nabarbendua sasoi bakoitzean ze azienda salerosten den gehiago edo nola laburtuko zenuke urte osoa pixka bat? Bai, pues negu, bueno, hortik, urriti goiti hasten daia bildo sasoina orden fuerte bezala eta irauten du más o menos primavera arte eta eroia udaldera ja bildotxala saitzen da, herriberaldean izaten dire hemen baztango bildotxala saitzen da eta ero hasten daia gehiago behorki eta aratzea urte guztitzen da. Bai. Más o menos gero udaldera ja behorki hasten da gehiago. Bai. Eta bildotxen kasuan, herriberaldeko bildotxoiek ez dire hemengo latxa arrazakoak, ez? Aragizko arrazako dira. Bai. Eta kasu horretan bildotxan prezioa izaten da diferentea, hemengo bildotxarekin konpatuta? Bai, hemengo konpatu garestiago izaten dangoa, gero larru ere gehiago balio du, eta gero bildoz klase diferentea delakoz. Bai. Han batipat, bueno, Aragizko arraza da. Bai, han ez dute esnek, dute dena bagarri bildotxetik eta norren garestiago izaten da bai. Bai. Osongi hoian, ikusten dugu hor jarraitzen duzula sektorean, gustokoa duzu sektorea eta espero dugu ez, sektoreak irautea, guztion hobe beharrez izango bai da, bai konsumitzaileen hobe beharrez, eta baita nola ez, azienda salerosketan ibiltzen zareten hobe beharrez. Eskerrik asko eta beste bat arte. Zuei, mil esker. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.